한번 이건데. Bueno, guk bauka, olako txiste bat gure artean egiten dugun. Abai. Zan egingo dugu. Abai, bota, bota. Etorkizunaen igarle bezala bat teknopolis. Esaten dugu gure artean. Guztiz, zientziatik kanpoko. Bai, bai. Ufo, txamarrak. Bai, bauka zuela gaitasun hori ez etorriko den, zer datorren, bueno, eta... Da? Bueno, baina zientziatik. Baina zientziatik. Bai. Zuek egiten duzu teknopolis. Bai. Eta guk egingo genuke bat teknopolis. Teknopolis, bai. Teknopolis. Bueno, gure artean kontuak. Ona, ona txistea, Bueno, ez zue, 28 urte. Bai. Baixe da. Ospakizun urtea, ez? Nola izarete urte hau bizitzen, Iñaki? Ba, urte berezia, ez da? Urte berezia, gainera konturatu gabe. Ez gara konturatzen batzutan lanaren kurpilan sartzen zara, eta zenbat urte pasatu diren ere begiratu behar izaten dugu kalendarren, ez? Zenbakarren demoralia da 26. Zenbat urte egin ditugu, eta wow! Ba, hori izan zen aurreko urtean, ba, zerbait ospatu beharko dugu, ez da? 25 urte ospatzeko moduko data borobila delako, ez da? Ba, askotan, ospakizun hauek egiten ditugu, ba, bosnaka edo, ez da? Ta azkeneko, 20. urte urrena ospatu genuen, eta, ba, denboraldi honen hasieran esate genuen, baina, ja, konturatzerako beste bost. Pasada, beste bost, bosnaka oso errez pasatzen dira urteak, bai. Bueno, 1989ko otsailean emititu zen lehen aldiz Euskal Telebistan, espazioaren esplorazioari eskaintzeko saio batekin, zuek etzineten, orduan, bertan, ez da? Ni ez, zuek etzineten. Baina alatako zizere, badakizue, nola izan ziren hasiera haiek? Ba, hasiera haiek xumeak, esango dugu, ez da? Itzen batera biltzekotan, ba, Alfon eta Beñar, aipatu behar ditugu ez da, Teknopolis gure lankideak, oraindik ere Elhuyarren lan egiten dutenak, eta Beñar Kortabarria berriz ere Elhuyarren dabilen lankidea, eta haien ideia izan zen ez da, zientzia dibulgazioa telebistan badirudi ideia iraultzailea, eta hala izan zen ez, garai hartan. Bai, bai, kondairak dio, borobila, Miramonera etorri zirela ez da, bere karpetatxoarekin, ba, orkestera, beraien proposamena, ez da, eta ez dakit, ba, ez dakit nola, baina etxeontako nagusiek onartu egintzuten, erosi egintzuten proposamen hori, eta tira, basmatu zutela uste duz, 25 urte ondoren hemen gaude. Eta azken Teknopolisen bolada honetako aurkezlea Iñaki zuzaitugu, baina izan dira gehiago, izan zarete gehiago aurretik ere, halako laburpen txikia prestatu dugu, ikus ditzagun, Teknopolisoko aurkezleak urtez-urte. Klonazioan dudarik gabe azken urte hauetako zientzi gaien artean izar bilakatu dena dugu. Doli, poli eta enparauei esker, nork ez ditu sekula entzun, ingineritza genetikoa hitzak. Egia alda interneteko garaian bizigarela. Euskal herritarron artean zenbatek du interneteko konexioa. Non gaudegu informazioaren gizartean? Klimaren aldaketa. Danon ahotan dagoen gaia da, baina inor gutxik ulertzen duena. Izan ere, hain da fenomeno konplexua. Gaurko saioan, Pentagonoak kaleratutako txosten bat izango dugu izpide. Mundu guztiko ospitaleak adi daude, virus berriak agertuko ote diren zain. Teknopolisek egoera hori gertutik ezagutu eta virusek eragindako alerten arrazoiak argitu nahi izan ditu. Jarraian, olio erabiliarekin dabilen galdara bat ikusiko dugu. Merkatuan dagoen bakarra da eta Gasteizen garatu dute. Ongi etorri Teknopolisen 18. denboraldira. Aldaketatxo batzuekin, nobedade desenterekin eta nola ez lanerako gogo itzuli gara. Eta jo eta zu hasiko gara gainera. Hori izango zen bizarra utzinen urtea, ez da? Iñaki, horri ikusten zaitugu, baina nagore, aipatzeko iruditu zait, zenbat emakume bat abestearen atzetik? Bai, bai, lehenengo aurkezle guztiak emakumezkoak izan ziren, eta esan behar dut, den-denak, horlako gazte eta lirain daudela oraindik, eh? Bai, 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 denetan, bai, bai, bai. Gazte mantentzen laguntzen duela. Nik enduta, niri bizarra urdin duzait, Teknopolis aurkezten dudanetik. Ederki izan duzu ere, Iñaki. Bueno, bizarra. Ardura handia izan duzu, zuek tratatu landu dituzuen gaiak, ez dakit azaldu diguzu GPS-ak, zer den, doli aipatu du pilik altzadak, doliren azalpena, klonazioak, interneta, azalpen asko eta garrantzitsuak man behar. Ardura hori sentitzen duzu? Atentzio eman didana da, interneten... Aztapenak edo, ikusi ditugula Teknopolisen, eta ardura hitza, aipatu duzunan, nire etorri zaidan aburura da, pandemia garaian niri kalean
batzuk galdetzen zidatela, noiz bukatuko da edo, eta nik zer erantzun, ez? Jendeak bazuelako, ezakit, fedea ez da hitz oso zientifikoa, bai. Baina ikusten zuen Teknopolis informazio iturri fidagarri bezala, eta niri galdetzen zidaten, ia pandemia noiz bukatuko zen. Eta al nuena erantzuten nuen, baina inorketzekien, ezta? Baina, Nagore, egia da, ezta, COVID-19-aren garaian, ezuek ardura handia izan zenutela, behintzate, informazio albezain fidagarrien emateko, eta bueno, zalantzak argitzeko altzen enean. Bai, orduan berezikin, ikuste dut, bestela egunerokoan ez dut uste, ardura hori aingertutik bizi dugunik. Edozen kazetaritza lanetan bezala, ba, ez dakiz, ba, zurtzia behar duzu, zorroztasuna behar duzu ezinbestean, ez da, COVID garaian bazen jendeak eskandia zuen, deno geunden, pixkat, beldurtuta batzuk, ez da? Baina tira, kezka handiarekin eta etorkizunari begira zalantza askokin. Eta orduan bai tokatu zitzaigula, ba, gure esperientziak erakutzita eta ba, gure baita ere zientzialari sare horrek lagunduta, ba, azalpenak ematea tokatu zitzaigun, ba, pixkat, jendea lasaitzea, informazio fidagarria ematea, ba... Gainera askotan esaten dugu, ez? Orduan erakutsi zuela Teknopolisek bere funtzioa. Zertarako den Teknopolis, ba, jendearen jakinmina edo zalantzak erantzuteko. Bai, beste jakinmin batzuk ere ase dituzue, batzuk aipatze aldera Irulegiko eskuen aurkikuntza, klima aldaketak, teknologiaren garapena, zientziaren bidean, Teknopolisen bidean, hor kontzientziazioan ere bai, hor ere beste lanildo bat izan da Teknopolisen. Bai, Elhuyarren leloa da ezagutu zaldatzea, ez da, eta gu era bat egiten dugu bat lelo horrekin, ez, ba, alegia, ba, jendeari informazio eman behar diogu, jendea jantzi, ez, esaten bezala, zentzu zabalean gizarte kritiko bat eraikitzen badugu guk paper bat, ez, eta erdi txantxetan, ez, aurrekoan aritu ginen esaten, ez, ba, mundua hobea da Teknopolisi esker. Asko esatea da, baina nik uste dut jendeari informazio zehatza fidagarria emateak mundua hobea egin duela, zergatik ez, ez da? Bizkatxo. Bai, gure aletxoa jarri dugu hor, bai. Bueno, Nagore, 3000-tik gora zientzialari ere elkarrezketatu dituzue. Gutxi gora bera. Gutxi gora bera. Hogeita bost urtetan. Hogeita bost urtetan, tartetan emakume asko ere bai, genero ikuspegiaren lantzen duzuelako. Bueno, nik uste dut, beti esaten dugu adibidez, ba, Teknopolisia aitzindaria izan dela, zientzia telebistazen baten euskaraz, ez da, hori begibistakoa da, baina genero ikuspegia guk oso azkar barneratu genuen. Gero ez da ikusten eta ez da ikusi behar nire ustez. Zentzu baten bai, ez da guk programa batzuk ikuspegi feministatik egiten ditugu, ez da, Iñakin betaurreko moreetatik, ez da, beti aipatzen ditugu, betaurreko moreak jantzi behar ditugu. Eta jantzita erabili behar dira. Hori da, eta horiek dira, berariaz lantzen ditugunean, ez da, emakume zientzialarien egoera, edo zientziak emakumeak nola tratatzen dituen, edo medikuntzaren ikuspegitik emakumea zer den, eta bar. Baina gero, egunerokoan, beste dozen gai lantzen dugunean, baita ere, genero ikuspegia, aintzat hartzen dugu, eta, ez dakit, iruditan rolak nola agertzen diren emakumeetak gizonezkoenak. Beste dozen, eta berdin-berdin, aur, zahar, gazte, ikertzaile edo ez, profesio prestigio dugunak izan ala ez, pixkat, jo, behar du, bakoitzari bere leku eman, eta, hoxe, eta genero ikuspegia, barneratuta, erabat. Eta gainera, gaur gogoratzen egon ez, noiz egin genuen guk klik, izan ere guk oso aspalditik egiten genuen izaten zen, zenbatu, ez da? Zenbat ikertzaile emakume, zenbat ikertzaile gizonezko, eta hori, nahiko errezara da kontutan hartzea, ez da? Programako hainbeste, denboraldiko hainbeste, eta zaitu izan gara beti, 50-ra iristen, hortxe ibilizan gara. Ez da erraza, eh? Ez. Egon zen momentu bat, duela 12 bat urte edo, Elhuyarrek aholkularitza bat ere baduta genero ikuspegia lantzen dute, ez da, genero edo berdintasun planak eta bar. Taiek, torri ziren esanez, azterketa bat egin nahi dugu Teknopolisekin. Azterketa bat egin ziguten eta aztertu zuten nola tratatzen genuen Teknopolisen genero ikuspegia. Ez bakarri zenbakietan, zenbat emakume zenbat gizonezko, baizik eta atzeko irudietan nola gertze ziren emakumeak, nola gizonezkoak, eta bar. Eta bueno, gainditu genuen, azterketa, baina horrek bai klik bat egin zigula, ez da bakarrik. Ba, ez da, lehenengo plan horretan ateratzen diren
pertsonak adituak nortzuk diren, baizik eta gainerako gaiak ere nola uztartzen ditugu genero ikuspegiarekin. Mm-hmm. Martxoan 10ean saio berezi bat egin behar duzu, ezta? Etorkizunari buruzkoa. Oso urrutira begira ibili. Etorkizuna ardatz hartuta. Nolako izango da? Ze saio espero behar dugu? Espaziora ez gara joango, baina espazioari begira lan egiten duten leku batera, bai, eta Alemaniara. Frankfurten izan ginen, ESAk, Europako Espazio Agentziagan duen kontrol zentro bat eta da. Harrigarrian nola diren euskal zientzialariekin izan ginen, ez da? Bertan, bai, egiten duten bai. Eta hortik, toki hortatik gidatzen edo pilotatzen dituzte, milioika kilometrora dauden sateliteak, zundak, gailuak, eta da, harrigarri, ez, ba, lurrain txikia izanik, bai. Nola garen gai, ez, ba, urrutira bidali, eta, ba, ez, botoitxo bat ieman, motorra piztu, planeta batean ezkerretara edo eskuinetara joan, harrigarria, benetan eta gomendagarria. Ez? Publizitate pixka bat egingo dugu, bai, ez da? Bai, bai. Ikusteko modukoa saioa. Noski, bai, noski. Bai. Eta zuen ustez duna gongo gara, 25 urte barru? Ni jubilatuta, espero. Nire, bai. Zure, bai. Bueno, ikusiko, guk, jarret, orduan 50garrena ospatuko dugu, orduan beste aurkezleren bat izango dugu etortzeko. Ba, gu hemen oraindik. Seguro. Oraindik asko, ja, seguri hemen lan egiteko. Eta orain datorrenak ere hemen egon beharko du. Biba Joseba Olagarai, biba Zirtzart! Arratsaldeon Venezuela, zer modu zarete? Arratsaldeon Joseba. Bueno, badugu hemen lehiaketa bat, Zirtzart izena du, ezagutzen duzue? Hogeita bost urte barru beteko ditu, hogeita... Geroz eta gazteago. Aizan ginen gazteagoak, baina, bueno, ba. Bi talde ginen ditugu, hariko zarete, Teknopolisekoak, Biba zuekekoen kontra. Elkarrekin. Zaituen arteko lehia ginen dugu hau zientzaten. Aurten lemiziko ginen dugu hau, bai. Iazten egira bazten duen. Probatuko dugu? Bai. Bazen. Bazen. Horratzen, bazen. Bazen, bazen. Ezkerrean Biba zuek, hemen Maialen eta Xabi, eta eskuinean Iñakietan ahore. Beno. Ea ba, bikote. Non sartu zarete, non etorri zarete. Ez dakigu. Aizatzen zen burari galdeka. Gaur egurrean mengo dugu ez, ha? Venga, azken jazen lehenbizekoarekin, Zirtza! Zirtza! Publiko bat! Lehenbiziko proba erraixa da ulertzeko, galdera erantzunen jolasean hariko gara. Nik galderak egin zuek erantzun, bai? Ez zuen deus eman behar. Ez, gabe, galderak erantzun. Ongi asmatutako galdera bakoitzeko, puntu bat emanen dizegu, eta erantzunek ez baldin badakizue, erran Zirtzart, eta horrekin paso egin aldizanen duzu. Bai? Galdera da, zenbat ezagutzen dute Teknopolisekoek Biba zuek, eta zenbat ezagutzen dute Biba zuekekoek Teknopolis. Ufa! Orantxe paratuko ditugu proban. Maialen eta Xabier, zuekin hasiko gara. Prestarete? Bai. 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 Guazen? Bai. Guazen. Maialen, ze urtetan hasi zuen emisioa Teknopolis saioak? 1988an edo 1989an? 1989an. Bai, zuzen, Xabi, norri zantzen Teknopolisen lehenbiziko aurkezlea. Pili Kaltzada edo Aitziber Agirre. Pili Kaltzada. Bai, zuzen, Maialen, Pili Kaltzada izan zen baita ere, norteko ferrokarrila irratsaioaren lehenbiziko aurkezlea. Egia edo gezurra? Gezurra. Egia da. Xabi, ze izen abizen editu letra gehiago? Iñaki Leturiak edo Pili Kaltzadak? Iñaki Leturia. Ez, bia berdin. Maialen, ze urtetan jaso zuen Teknopolisek robotiker saria? 2002an, ala 2003an. 2003an. Ez, 2002an. Eta azkena, Xabi, ze fundaziok ekoizten du Teknopolis saioa? Eluiar. Bai, zuzen! Pinxamat, edo, bueno, handitu hasiera hobiak, baina ongi ongi xamat, pixka bat ezagutzen zuten Teknopolis. Horen galdera da, zenbat ezagutzen ote dute jakiketan horrek dibazuek? Jarraitzaileak zarete gure saioarenak? Bai. Bai. Ni gero esketxa, horrela esketxa, txiki xoa. Esketxak, bai. Bueno, prest? Bai. Guazen! Iñaki, ze urtetan hasi zuen emisioa Biba zuek saioa? 2020an edo 2021an? 2020an. Bai, zuzen, agore, zenbat saio emititu ditu Biba zuekek gaurkoarekin? 800 baino gehiago, ala gutxiago? Gehiago. Ez, gutxiago, gaurkoarekin 768 ditugu batzuk, eh? Bai. Iñaki, zein ez da Biba zuek saioko erreportaria? Izaskun Moiano, Irati Elizalde edo Nerea Arakistain?
Nerea. Bai, zuzen, Nerea ez da. Eta reportaria ez. Zuzenari ordea da. Opa, Nere. Nagore, zein ez da bi bazuekeko kolaboratzailea? Vidal Salcedo, Nerea Navarro edo Anabel Arraiza. Vidal Salcedo. Bai, ira para gure Nerea Navarro zuzendaria da eta ez da kolaboratzailea. Momentuz. Denbora karamelo. Iñaki, zein esparrutan aritzen da Vidal Salcedo? Medikuntzan, lorezaintzan edo jantzigintzan? Medikuntzan. Bai, zuzen, gure medikua da. Azkenean agore, nola deitzen da bi bazueken osasun mentalaren gaia lantzen duen atala? Korapiloak edo bizipoza? Korapiloak. Bai, zuzen! Aizu! Fin, fin! Markagailuak hor separatuko izkigute markagailuak, azpik alde horretan. Iruna Berlin! Ongi, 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 guazen, bigarnarekin, zirta! Bigarren proba honetan, zientziaren eta teknologiaren mundua hankaz gora paratu duen asmakuntza batekin ariko gara jolasean. Adimen artifizialarekin. Galdera da. Gai izanen altzarete, kantu bat, ze kantu den asmatzeko, doinuri gabe, musikari gabe, eta adimen artifizialak errandakoa adituz. Proban paratuko dugu. Adituko duzue, adimen artifizialak errandako letra bat. Ez doinu, ez musika, ez deus. Kasu kasmatu beharko duzue, ze kantu den. Iru puntu eman edizkizugu, asmatzen baduzue. Ah, takata eman behar diogu? Ez. Lasaik, ez da, bai, txandaka, bai. Txandaka, bale. Pista eskatzen aldi dazue. Eta pista ematen badizuet, puntu bakarra manen dizugu. Iru puntuen orde. Zulertuta? Bai. Venga, Maialen Asamizuekin hasiko gara. Aditu eta erantzun. Ze kantu da, hau. Esan sentitzen dudana ez dela egia. Une baten sinisteko ez garen guztia. Ilergia. Esan sentitzen dudana, ez dela egia. Une batez zaila ergenula, ikusta gure erantzuna. Zera poeman. Esan sentitzen dudana, ez dela egia. Ilergia kantua. Zitiko ja, gintzoki. Guazen digartarekin, entzun, ze kantu da? Aldatu naiz. Zurekin pentsatzeak, odola irakiten dit. Ezintasun arakarkit, zu gabe. Zu gabe. Zekatua! Baina, oso. Ez da, odola irakiten. Ez da, zutaga. Zekatua, hori nik hain puntan du? Nik gabe, zu bat gaina. Zekatua, bat, bi, pista bat. Pista, latzen taldearen abestia da. Eta zertzen, latzen eta... Esmatu behar duzu, Abesti mitiko bat da. Oso izan goxio. Lastana, lastana. Sinonimoa. Lastana, lastana. Guazen antzenera, maiakela xabiz zuentzat urrengo kantua. Entzun eta ongi erabaki, ze kantu da? Horrela bada bizitza, hartuko dut beti den moduan. Horrela bada bizitza, beti aurrera egin beharko da. Uste kantu da. Horrela bada bizitza hartuko... Nik hau ez dakit. Ez? Bizitza... Nik hau ez dakit, pista. Pista, ze amaiz talde hemen kantua da. Ostras, ez anoa negua. Ez hori ez da, negua joan dut ez da beste bat. Txango dugu elektrizitatea, adibidez. Venga, bai. Elektrizitatea. Ez da elektrizitatea, kea da, abestia. Ai... Bizitza hartuko dut beti den moduan. Nagoretan jaki zuentza eta azkeneko kantua. Erraza, eh? Ze kantu da, hau. Berriro galduta gabiltza, hau da hau marka. Ezin da ulertu aurrean daukagun mapa. Ui. Iru puntu jokoan, pistarekin bat. Berriz ere. Keba. Nagoi. Pista nahi duzue? Bai, pista mesedez. Untza taldearen abestia da. Aldapan gora. Bai, zuzen! Puntua diagozuntan! Bueno, bat betxien. Ongi! Bigarren proba eginda, ikustagu marka gailan nola doan. Hortxe paratuko dizkigu de lankidek. Sei zuentak da lau, Teknopolitzeko entak, baina lasa irugarren proban denera bajiko da. Goazpen azkenarekin, zirtzar! Baina, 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 ba
Zirtzan, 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 zirtzan. Publiko bat. Bi puntoko alde, goi barkatu, atera planotik. Bi puntoko aldearekin egonik, hemen eta orain erabakiko da dena. Tentsio musika tirapu. Pum, pum. Tom, tom. Urrezko galdera. Bortz puntuko galdera. Hau asmatzen duena gaurko zirtzart irabaziko du, zebortz puntu. Emanen dizkiogu asmatzen duenari, baina adi, zebortz puntu kendu eginen dizkiogu, asmatzen ez duenari, orduan bai edo bai asmatu egin behar da. Erne, laukote. Bai. 2008 urteko irudiak ikusiko ditugu. Ui. Bibazuek eka gure lankide Maider eguez, haunitz maite duguna. Sarta, ondi bat, Maider. Gara jartan, Teknopolitzeko aurkezlea zen. Gogoratu dezagun. Egun estresagarri baten ondoren etxera iritsi eta zure bikotearen edo alabatxoaren aurpegia ikustea, lasaitu ederra izan daiteke zure begietarako, baina burmuinik izango ez bagenu, ezingo genituzke aurpegi horiek ezagutu. Txapeldunen ligako finalean, zure taldeak gol erabakigarri hori sartuko balu, zu ezingo zinateke unkitu zure burmuinari esker izango ez balitz. Esaten ari naizen hau ere, ezingo zenuke ulertu, burmuinarengatik izango ez balitz. Horixe izango da gaurko Teknopolis berezionen gaia, burmuina. Ongi etorri. Asteko eta Maiderri, kaztari izateaz gain poeta ere badenez, txalo ondi bat, ja, gustu musika, txalo ondi bat. Opa, Maider, artista, gure poeta. Bai. Eta orain, ziztu bizen egin behar dudala randidate, galdera, behin saia aurkeztuta, nor elkarrizketatu zuen, Maider Reguesek, Teknopolis zen platoan. Eskuak atzean laurok, danik bat eta hiru erratean, saka gailuari eman. A. Seguro. Andone Sistiaga, neuropsikologoa. B. Jose Angel Lertxundi, neuropsikologoa. Ala C. Mari Carmen Guruzeta Martin, psikiatra. Nor elkarrizketatu zuen Maiderrek, platoan. Prest! Bai! Bat eta hiru! Xabi! Lertu du, maialenek alkasik. Eta ez dakigu. Aini argi abali mauzue. Zue jakingo duzue. Guk diogu, Jose Angel Lertxundi. Bai, neuropsikologoa. Bai, neuro hori... Hori guztu. Hori iruditu zaigu horrek burmuinarekin... Bai. Zer gehiago daukala. Ikustagun erantzuna. Ikusi dugunez, ez jakintasuna sinesmen faltsu ugariren iturri izaten da, baina hori ez da gure gonbidatuaren kasua, ez da gutxiagorik ere. Andone Sistiaga neuropsikologoa da. Alde batetik Donostia Ospitaleko neurologia zerbitzuan egiten du lan. Galdetu du, irri txiki batekin zer irabazi dugun, ba, baduz osaria. Azaria dugu? Zientziak eta teknologiak historian eman duen asmakuntzarik onena, zuentzat. Zintzateko rumba robota! Hori da, orain konfeti guztiaren artisteko martxoa jarri beharko zenukete. Bueno, oan esan dezakezu... Bueno, ezer egin garri irabazi, nagore. Promo egiteko esan dezakezu orain, zea, Teknopolis larrun bat izango da. Egin artifiziala du, honek, eh? Bai, bai, oso praktikoa, hori bai. Oso ongi. Bueno, nagore, azkeneko mezu bat emateko zorionak lehenik eta behin, egindako lan guztiagatik, bai inak eta bai nagore bioi, 25 urte ez direlako beti betetzen. Eta ikusiko dugu, emendik horra zegertatuko, momentuz larrun batean izango da saio berezia, ez da? Larrun batean. Larrun batean, ETV baten, eguerdiko ordu bat erdietan. Eta ETV bine ere bai, igandetan, amabit erdietan. Oso, gi, ba, bikote mila esker bizitagatik, eskerrik asko, ongi pasatu dugu, eta jarraitu horrein hartu dezela. Mila esker.